Aitak hiltzar zegoen sugea, mokanez brodatuan bildurik, etxera ekarri zuen. Supastarrean odolak esaltzen eta katilu bat esne ondoan jarriz pizkolatzen plantatu zuen. Aita pozik zen ikustean sugea berpiztu zela, baina honek indarrak eskuarturik, sukaldean ziren guztiak auziki nahi zituen bere estenkada pozoitzuaz, eta amak segitzen zuen. Historia honen moral azpimarratuz. Senda horietan mele-mele otoitzean entzuten dituzuen jende franko bada horrela zuen zerbitzuen premian. Zuetaz, baliatu ondoan, trapu zahar mutzitu baten antzera gero botako zaituztenak. Egin ezazue egin behar duzuena bururaino eta ospa. Amak ez zekiena hauze zen. Gauez auto zara eta ona zainetan bidaiatzean, istripu desiraren eta desiraren istripu artean, sortzetik zei eta mutilezi kanoi haragia ginatekela euskeraz ere jainkoa lagun zutenentzat. Iragan mendetik ekidiezina zirudien sartatze linguistiko batean ume mutua ginelako. Ekintza aditza gerrekatuz ahoskatzeko orduan aldi berean erabiliak eta baztertuak. Bi estatuen errepresioaren aurkako afixen kolatzera igortzen gintuztenetan, beti bere familian bizitzaren oreka horrean jartzen ziguten eta egia zen ez genuela familiarik. Eskuak kola lodize apaindurik, afizetan agertzen ziren eskerreko zein eskuineko hautetzien irrimardul eta faltsua jasan behar genituen ondorioz, goainak gontzetarik jausarazi arte. Gaznaren bidean hurbiletik jarraituz, ameren hitza gogoan, atzealdean, LB Anplaner idazkiaren gainean zerrizano arroza eta alegeraren marrazkia sekarren eta pasatzera ustenez gintuen kamioi baten ipurditik kilometroak lerrokatzen genituen. Asperen etxiaz beratentzia azpimarratzen genuen.